Gaur egun ze klase txakolin nintzen duzue? Bueno, guk tradizioz eukidogu ziro bariedadeak zurire, baltza eta gorrize. Orduen, horrek egiten jarraitzuten dugu bardin. Eta, bueno, bardin. Hiru bariedadeak eta urteko txakoline. Eta, bueno, oin dala urte batzuk bere, bueno, pues apurtxu bete moda edo bueno, txakolin barrien bueno, tendentziak edo ikusite, erabaki gendun bebai, krianza sobre lias deitzen dana egitea. Bai, izen bonso pomposoa deko, bai, bueno, azkenean da, bueno, hasierako txakoline horretatik, apurtxu bet landu, zelan da? Bueno, hor geratzen jako zen, fermentaziotik geratzen jako zen fondoakaz, apurtxu bet landu, eta horrek emoten dotzo, beste gorpuz bet, eta beste aroma batzuk, eta, bueno, orduen, apurtxu bet ikusitze, jente guztieri ez dakola guztetan estilo bereko txakoline, bueno, beste gauzetxu bat egitearren.